Hiroshima Mon Amour, Alain Reneren lehenengo pelikula, film beren mai inguruan esertzen da, eta bere influentziak ikaragarriak dira. Hiroshima Mon Amourri buruz hitz egiteko Alain Reneri buruz hitz egin behar da, eta horretarako... Hiroshima Mon Amour 1949ko pelikula da. Urte berean 400 kolpeak estrenatu zen. Eta danok ezagutzen dugu Nouvelle Vague gutxi gora bera. 1960ko hamarkadan Frantzian hasitako zinema mugimendua. Cairs eta Positif. Eta betiko ezaugarriak. Baina naiz eta Renek Nouvelle Vague asko influentziatu, inoiz ez zuen bere burua olatuaren mugimenduan guztiz identifikatu. Alain René intelektual bezala definituta eskok, baina sakonki ulertzeko txikitatik ezagutu beharko dugu ala. Txikitan osasun arazoak zirela eta etxean pasa zuen denbora asko. Literaturaren mireslea bihurtu zen, alde batetik literatura unibertsala irakurri zuen. Proustek René asko influentziatu zuen. Denbora gelduaren bila, denbora eta oroitzapenen gaia jorratzen ditu. Baina hori geroago ikusiko dugu. Ta beste aldetik René komiki pop eta pulp fictionaren zalea zen ere. H.P. Lovecraft Reneren poltsa barruan sartzen da orduan. Orain azaldu beharrekoa Proust eta bere jauzi proustianoak dira. Renek influentzia zuzen hartu zuen aietatik. Ikusentzunezko adiberik onena, Ratatouille. Anton Egok filmaren amaieran Ratatouillea jaten duenean. Hau bai, eszena proustianoa. Amairu urterekin orduan gurasoek 8 mmko kamera bat oparitu zioten. Bere lehenengo kamerarekin zuzenean jolasten eta probatzen hasi zen. Lagunekin improvisazioak grabatzen zituen eta erakustalde kutrak egiten ziren. 1939an Bigarren Mundu Gerraren erdialdean, Parisera joan zen teatro konpainia batekin lan egitera, eta 56an bere zinemagile ametsarekin jarraitu zuen. Berriz ere bere grabaketak egiten zituen, geroago erakustaldi pribatuetan disfrutatzeko. Gogoratzen Hiroshima ene maitale Reneren lehenengo pelikula zela komentatzerakoan? Ez da lehenengo pelikula. Hiroshima lehenengo pelikula komertziala dugu, baina aro honetan Overture Chaos Inventeur luzer metraia egin zuen, gaur egunean galdua eta astua. Surrealista omen zen pelikula. Lehenengo lan komertzialak egiten ditu orduan, Marcel Marceaurekin grabaketa bat egin omen zuen, eta geroago Van Gogh eta Gauguin labur dokumentalak egin zituen ere. 1950an Guernica film laburrarekin Oscar saria ere bezi zuen, eta 1955an Nuit et Brûlée film labur dokumentala egin zuen, nazien genozidaren inguruko artxibozko irudi errealekin egindako lehen film dokumentala. Filmean autorearen estilo berekoian abaritzen da, baita holokaustoaren historia gure gai pertsonaletara moldatzeko manejatzen da. Nuit et Brûlée ez da kontzentrazio esparroai buruzkoa, baizik eta guk haietaz daukagun orotxapenaz ari da. Eta azpimarra dezakegu urrengo deskribapena. Reneren kamera egoezin, geldiezin horren trabelinak. Denbora emango diogo Nuit et Brûléari, Hiroshima Mon Amourekin zerbait partekatzen du eta. Dokumentalaren amaieran, ideia bat botatzen du Renek. Guri hitz egiten digu. Au moment où je vous parle, l'eau froide des marais et des ruines remplit le creux des charniers. Une eau froide et opaque comme notre mauvaise mémoire. La guerre s'est assouplie. Un œil toujours ouvert. L'herbe fidèle est venue à nouveau sur les Appelplatz, autour des blocs. Un village abandonné, encore plein de menaces. Guda amaituta dago, baina adibili behar gara, edozein momentutan antzerakoa gerta daiteke. Belarra berriro agertzen ari da, baina... Qui de nous veille de cet étrange observatoire pour nous avertir de l'avenue des nouveaux bourreaux? Ont-ils vraiment un autre visage que le nôtre? Quelque part parmi nous, il reste des capots chanceux, des chefs récupérés, des dénonciateurs inconnus. Il y a tous ceux qui n'y croyaient pas, ou seulement de temps en temps. Il y a nous qui regardons sincèrement ces ruines, comme si le vieux monstre concentrationnaire était mort sous les décombres, qui feignons de reprendre espoir devant cette image qui s'éloigne, comme si on guérissait de la peste concentrationnaire. Nous qui feignons de croire que tout cela est d'un seul temps et d'un seul pays, et qui ne pensons pas à regarder autour de nous, et qui n'entendons pas qu'on crie sans fin.
Ari bat berartuko dugu, literaturarena. Izan ere Hiroshima Mon Amour egin baino lehen Toute la mémoire du monde dokumentala egin zuen, bertan Pariseko liburutegi nazionala deskribatzen du. Nola ez, aukera hartzen durrenek eta bere interesei lekua usten die. Ikusi makusi bere estiloa, travelinak eta mosketak. Parce que leur mémoire est courte, les hommes accumulent d'innombrables pense-bêtes. Haratagoa doa Reneren harremana literaturarekiko, izan ere bere filmografiaren aspektu garrantzitsu bat bere gidoiak idazle profesionalek eginak direla da. Hiroshima Mon Amour, Margarit Durazek idatzi zuen, eta gerorako film gehienak guztiak ez badira, beste idazleek idatzitakoak dira. Gernikan jada Paul Eluardek idatzi zuen eta Nuit Vuja Jean Cairolek idatzia da. Eta aipatzekoa da ere Chris Markerekin egindako lana. Elkarrekin beste 10 minutuko dokumentala egin zuen eta, Nouvelle Vagueko beste autorekin lotua dago ere. Agnes Bardaren lehenengo filmaren montadora izan zen eta Reichenbach edota Truffaut beraren montadorea izan darrene. Bere montatzeko trebezia agerikoa da, beraz, adibide gisa Muriel bere 2. leuzemetrearen sarrera ipiniko dugu. Pour moi, c'est au fond une commode qui m'irait. Une commode de 1,20 m, pas plus. Je dois la placer entre des fenêtres. Si je ne trouve pas, j'achèterai une table suédoise en bois de teck. Je ne veux surtout pas vieillir mon appartement. Vous avez 2 goûts à satisfaire, le mien et celui de mon époux. Vous voyez ce que je veux, je compte sur vous. Et que la carcasse soit en bon état. Bonsoir. Eta Hiroshima Mon Amour eta geroako beste film batzuk aipatu eta zuzenan Hiroshimara goaz. L'année dernière amarien bat, Muriel, La guerre est finie, Providence, Mon oncle d'Amérique, ez nahaztu Tatiren Mon oncle-rekin, eta inkluso musikal bat egin zuen Renek. Honekin mota askotako filmak egin zituela saldu nahi dugu. Eta bomban jauzi dezagun Hiroshima Mon Amourren. Hiroshima Mon Amour emakume frantziar baten historia kontatzen du. Honek Hiroshimara bidaiatzen du bakearen inguruko film bat errodatzeko, aktore gisa. Eta han japoniar bat ezagutzen du. Maitasun historio labur bat bizitzen dute, aktorea Parisera bueltatu behar delako. Hasieran abentura bezala maitzen da bien erlazioa, baina japoniarrak abentura baino maitasuna ikusten du bien artean. Aktoresak antzekoa sentitzen du, baina Frantziara bueltatu behar denez alderatu egiten du gizona. Japoniarrak erlazioagatik borrokatuko da eta berriro elkartuko dira. Orduan izango da elkar ezagutzeko momentua. Aktoreak bere jaioterrian Neversen bizitzakoak kontatzen dizkio maitalari. Han gerra garaian alemaniar soldadu batekin maitemindu zen eta berarekin harreman eskutu bat bizi izan zuen. Soldadua hil egin zuten eta momentu horretatik aurrera emakume honen dolua hasten da. Herrian humilatua izan zen, hilea moztu zioten eta bere gurasoek babestu eta soto batean eskutatu zuten. Parisera ihes egiteko aukera duen arte. Neverseko bizipenak Hiroshimaren tragediarekin kontrastean jartzen ditu bikoteak, lehen aipatutako oroimen eta astura gaien inguruan bueltak. Amaieran, 2 pertsonai hauekin gertatzen dena, ikusiko duzu, beraz, adi. Zeri buruz doa Hiroshima ene amodioa. Filmaren elementuak memoria, oroitzapenak, ahanztura, maitasuna eta gerra dira. Pelikularen lehenengo ordu laurdenean agertzen edo iraduketzen dira guztiak. Hona hemen sekuentzia poetiko ensayista. Bikotea toki huts batean pasioarekin besarkatuta. Hautsa jausten da haien gorpuetan, geroago zerbait dizdiratsua eta azkenean izerdia bera. Bomba beraren errautsa, estandaren sua eta bikotearen pasioaren izerdia. Baina 15 minutu hauetan elkarrizketa luzea dugu ere, Hiroshimaren ingurukoa. Irudiak besarkadatik kanpora eramaten gaitu. Aktoresak Hiroshiman gertatutakoa dakiela dio, baina japoniarrak ezetz erantzuten du, orain Hiroshima bereraikia dago. Benetan gertatutakoa jakiteko egoera lehen pertsonan bizi behar da. Nuit Vujaren azken ideia berton gertatutakoa ezahaztean oinarritzen da. Edozein momentutan eta tokitan berriro gerta daitekela abisatzen da. Memoriarekin batera ahanztura existitzen da. Ezinezkoa da gauzak ezahaztea. Eta kontu zibili beharra dago. Hiroshima Mon Amourren orduan antzeko ideia islatzen da. Jada Hiroshiman gertatutakoa ahaztua dirudi. Berriz ere lorak atera egiten dira eta eria berrera ikituta dago. Ez da kointzidentzia gizon japoniarra arkitekto ingenieroa izatea.
Hiroshimaren ibaiek uraren jarioa daramate berriz ere eta jendea lasai dago. Pelikula beraren lehen irudia ideia hau jorratzen du. Ebaki ondoa dirudien hori basamortuan hasitako landarea da. Eta nola ez, urketa baten bidez Hiroshimaren maparekin konektatzen dugu. Ez da kasualitatea, ibaien denbora jarioa aurrera doala beti. Baina... Écoute-moi, je sais encore, ça recommencera. 200 000 morts, 80 000 blessés en 9 secondes. Ces chiffres sont officiels. Ça recommencera. Il y aura 10 000 degrés sur la Terre, 10 000 soleils, dira-t-on. L'asphalte brûlera. Un désordre profond régnera. Une ville entière sera soulevée de terre et retombera en cendres. Pelikula honen produkzioan historiatxo bat dago. Hasieran Renek Nui Ebullaren antzeko dokumentala egin behar zuen, eta antxerako lana ez egitearren Margarit Duras idazlearekin bat egin zuen. Durasek Hiroshimako historia fikzionatu egin zuen, Reneren arazo berdina zela eta. Ezin zuten zuzenean Hiroshimaren hondamendiaren inguruko istorio bat idatzi. Ezinezkoa da Hiroshiman gertatutakoa adierazi. Hori saiatzekotan filmean bertan ikusi daiteken bakearen inguruko film hori egingo zen. Adierazpen ez zintzoa. Benetan gertatutakoa jakiteko egoera lehen pertsonan bizi behar da. Ta Durasek orduan istorio pertsonala idazten du, emakume baten memoria eta trauma baten inguruan. Eta nola maitasunak berarekin jolasten duen. Iragana, memoria eta trauma orduan. Badakigu neskaren trauma. Bere maitale alemaniarra galtzean hilea moztu zioten zigor moduan. Sotoan sartuta maitaleaz asko gogoratzen zen eta sufrimendori kanporatzeko bere izena oihukatzen zuen. Baina denborarekin isiltasunari egin zion, gertaera traumatiko hori hasteari behartuta. Iez egiten du berak bere iraganetik, Parisera doa eta traumak izkutatzen saiatzen da, aktoreza bihurtzen da. Baina naiz eta paper bat interpretatu, edo traumari buruz ez mintzatu, danok badakigu memoria buruan dagoen ebakiondoa dela. Eta zerbaitek iraganeko gertakizunak orain aldira ekartzen ditu. Paralelismoak argiak dira, trauma berri bat izan duen lurraldera llegatzen da aktoreza. Neversen maitale atxerritara zuen, eta orain Japonian maitale atxerritara du berriro. Heriotsan topatutako maitasuna da, hasierako besarkadaren antzekoa. Amodio berri honekin alemaniarrarekin sentitu zuena gogorak hartzen du, eta horrek dakarren trauma ere. Baina arkitektoa maitale alemaniarrarekin gertatu zitzaion moduan heriotsarekin lotuta ikusten dugu. Kasu honetan Hiroshima bomba atomikoa bizi zuen pertsonai bat da, eta modu zuzenean erlazionatuta ikusten ditugu arkitektua eta bere hiria. Elkarrizketa batean, frantziarrak Alemaniari buruz hitz egiterakoan, Japoniarrak Alemana izango balitz erantzuten du. Iraganako trauma orain aldira bueltatzen da, eta aurre egin behar diogu. Betiko itxokoa maite mindu egiten da. Hor dago Hiroshima ene amodioaren jokoa, memoria, trauma eta oroitzapenaren inguruan. Baina zelako baliabideak erabiltzen ditu Renek. Hiroshima Mon Amourren denboraren tratara ez da ohiko pelikuletan ikusten dugun modukoa. Aipatu dugun lehenengo sekuentzia horretan esaterako 10-15 minutu inguruko elkarrizketa non ez den ekintzarik gauzatzen eta bakarrik pertsonaien hausnarketak entzuten ditugu maitatzen diren bitartean. Ekintza gutxiko pelikula honetan deigarria da ere nola historiaren garapena flashbacken eta elipsen bidez ematen den zenbait kasutan. Atzerako denbora jauziak eginez, ikusleak emakumearen iragana ikusleen doa. Eta haiekin batera gizonak ere ezagutzen du. Horrela bi pertsonaien arteko harremanak garatuz doa, eta trama zigzag batean aurrera doa. Renek beti travelingen erabilera nabarmena egiten du hairen filmetan, eta Hiroshima Mon Amour adibide argia daukagu. Kasu honetan, autoraren marka izateaz gain, denboraren joan eta etorriaren simbolo dira. Ibaiaren denbora jarioaren antzera kamarak aurreraka doa. Horren kontra ezin da jo, beraz, bez galdu. Baina naiz eta aurrera joan, esan bezala iragana orain aldira bueltatu daiteke. Flashbacken bidez, atzeruntz begiratzen du askotan pelikulak eta begirada hori nabarmentzeko travelingak erabiltzen ditu Renek, amildegi denboralaren isla. Muntaian beraz, atzerako jauziak edo flashbackak nabarmentzen dira, baina aurrerako jauziak edo elipsiak ere. Denborarekin jauzika doan muntai honek emakumearen bidai psikologikoa irudikatzen du. Irudiak emakumearen adiminera etortzen dira zuzenean, berak espero gabe, ustekabean gainean erortzen den bomba bat bezala.
Azken bereiztasun bat, Reneren zineman espazio utz zehaztu gabe zuntxit edota arrotzen erabilpena da. Hiroshima daukagu zalantzarik gabe adibiderik argiena. Aldez aurretik gizartearen krudeltasunagatik suntxitua izan den espazio bat. Orain berreraikia iraganaz eta etorkizunaz hitz egiteko aukera bihurtzen da. Memoria kolektiboan barneratzeko aitzaki paregabea. Baina ez da adibide bakarra, Nueye Bullaren ofahots batek lehenengoz hitz egiten digu. Même un paysage tranquille. Même une prairie avec des vols de corbeaux, des moissons et des feux d'herbe. Même une route où passent des voitures, des paysans, des couples, même un village pour vacances, avec une foire et un clocher peuvent conduire tout simplement à un camp de concentration. Espazio hauetan, edo zer gauza gertatu daiteke, edo zein sentimendua zelara daiteke, eta hauek istorioz eta historiaz beteta daude. Espazio hauetan munduko memoria guztia aurkitu daiteke. Badaukagu orduan beharrezko informazioa, interpretatu orduan filma eta bikotearen azkenengo sekuentzia. Hiroshima. Hiroshima. C'est ton nom. C'est mon nom, oui. Ton nom à toi est Nevers. Nevers en France. Influentziari dagokionez, aipatu beharra da Reneren pelikulen artean harreman tematiko zein formalak daudela. Lehen aipatu dugunez, Trebeñak bere sinadura edo marka dira eta bere pelikuletan ohikoak dira. Baina gaiak ere errepikatzen dira hien filmetan. La Nedernier Amarien bat eta Muriel, Hiroshima Mon Amurekin batera, ahanztura eta memoriaren trilogia osatzen dute. Gai hau nabarmena baita 3 pelikuletan, baina Renek beti jarraituko ditu oroitzapenen eta denboraren azalpenak. 20 urte gerorako Lovecraftetan oinarritutako Providence pelikulan, nobelagile baten zahartzea erakusten du. Ia hilketa, zeinetan bere iraganeko bertsioekin borrokatzen da fikzio baterako moldatzen dituen bitartean. Renek orduan Hiroshima Ene Amodioan landutakoak bai memoriaren trilogia honetan, bai bere filmografien banatzen du. Bere estetika eta realizazio lana nabarmentzen da beti dudagabe. Demagun La Nedernier Amarien bat, Trebeñak funtzionamendu berdina dute, eta film honetan mansioari atmosfera bat sortzeko indarra dute ere. Marien bat eraikina bera denborarekin gurutzatuta dago. Pelikula amodiozko triangul baten ingurukoa da eta ekintzak Marien baten gertatzen dira. Movida da denboralki 2 urte desberdinetan kokatzen dela pelikula. Momentu desberdinetan toki berean egon omen ziren. Pelikularen izena, El año pasado en Marien bat da. Eta oroitzapenaren eta ea gogoratzen didazun esaldia momentu oro dugu. Baina nola ez, iragana eta orainaldia kartak nahazten dirantzera, nahazten ditu. Zein urtetan gauden jakiteko pizkat ejerzizio mentalak egin behar dira, eta aktoren jantzietan atentzioa ipini beharra dago. Beste filmekiko influentziak berriz, ez da kontu erraza. Gogoratzen film oberaren mailan inguruan esatzen dela eta bere influentziak ikaragarriak direla aipatzerakoan? Beste filmekiko influentzia argi dago. Hiroshima Mon Amour oso influentzia handiko film bat izan da, baina ez dugu ez artikulo, ez idatzi, ez komentariorik topatu marmolean idatzetako afirmazio hori azaltzen duen. Zertan da influentzia? Ikusi dugu bere narratiba eliptikoa, bere pertsonai traumatuaren iraganaren borroka eta bere formalismo teknikoengatik, baina ze film izan dira influentziatuak?
eta hietxo hori agian ahaztu egin zaie artikulu hori. Gure azalpena horrengoa izango da orduan. Hain da handia Hiroshimaren influentzia, hain dago gure kulturan errotua, non bere arrastoak azukrak uran egiten duen antzera, disolbatu egin dira. Ez dugu pelikularik topatu. Hiroshimarekin pare-parean jarri aldezakeguna eta bingo antzerako bat bete dezakeguna. Akademikoek ez digute adibiderik jarri, beraz, guk ezagutzen dugunarekin lan egingo dugu. Modu batean, Hiroshima Mon Amour nobelbageko oinarrizko filma kontsideratzen da. Mugimenduan influentzia handia izan omen zuen. Eta badakigu zein izan den nobelbagak banatutako iragan eta orainaldia. Hiroshima ene amodioa beste modu batean influentziatu duela pentsatu behar dugu. Zuzendari berri askori bidea erakutsi zien, inspirazio iturri handia izan zen, eta ziur asko pertsona askoren zinemarekiko maitasuna edota zinemagile izatearen ametzean influentzia handia izan du. Baina ez dugu topatu pelikularen seme tematiko formal peto-petorik. Bideojokoen munduan Fumito Ueda autore berezia da, eta bere lehengo bideojokoarekin iko antzerako eragina izan zuen. Bideojokoen magia erakutsi zien eta jende asko tren berdinean sartu zuen. Horien artean oso famatua Hidetaka Miyazaki. Gaur egun bideojoko sortzaile totemiko. Baina ez du inoiz Fumitoaren estilora hurbiltzen den ezer ez egin. Baina, bueno, 11 adibide dauzkagu ere, Naiz eta horrelako pelikularik ez topatu, bai topatu ditugu Hiroshimaren ekoak dituzten piezak. Seguru gaude, Hiroshimaren estandak sortutako oihartzunik gabe, gure adibide asko ez liratekela horrela izango. Adibide argiena, Memorias del Subdesarrollo filman daukagu. Tomas Gutierrez kubatarraen filme bat da 1978an kaleratuta eta Edmundo Desnuesen eleberri batean oinarritua. Pelikularen protagonistaren hausnarketen inguruan egituratuta dago. Protagonista Sergio da Kubako burges bat, zein irautzaren kontra egon arren Kuban gelditzea erabakitzen du, naiz eta bere familia eta neskalaguna Laura alde egin izan duten. Horrela Sergio La Habanan bakarrik gelditzen da. Hiroshimaren antzera, geldutako amodioa eta dagoeneko ezitzen ez den hiri eta denbora baten inguruko reflexioetan oinarritzen da. Filma sasi dokumentaltza hartu genezake, artxibozko irudi errealen, jarraitasunik gabeko filmatutako plan luzeak, traveling geldoak eta argazkiekin batera collage berezi bat sortzen dute. Iraganaren inguruan hitz egiten digun ahots batek gidatzen du pelikula. Hiroshimatik edandako estilo argi bat daukagu hau. Lehen azaldu dugun bezala, Renek errekurtso hauek Hiroshiman eta beste hainbat filmetan erabili zituen. Dagoeneko iraganean bezalakoa ez den hiri bat, La Habana, protagonistaren memoria eta oroitzapenen bidez errepresentatu egiten du, Hiroshima bezalaxe. Eta Sergio torturatua eta giltzaperatuta izan ez den arren, Hiroshimako aktore frantsesa ez bezala, bera ere preso sentitzen da, bai bere pentsamenduetan, bai bere bizilekuan ere. Pelikula biak kutsu politikoa argiarekin, denbora eta memoriari egindako oda bi dira. Oso aipatua da Wong Kar-wai influentzietan. In the Mood for Love filma bikote baten aurrera eta atzerak jarraitzen ditugu, eta realizazio aldetik eko batzuk atera daitezke, baina ez dago ezer trinkorik. Influentzia argiagoa, La Nedernier Amarien Badek du bere realizazioak erantzitako atmosferagatik, baina beste egunean porkorroso ikusi nuen. Eta Berton, naiz eta emakume abeslaria protagonista ez izan, iraganet Mad Men telesaia, ez du komunean ezer. Baina badago momentu bat, protagonista gerran egon zela komentatzen dena, eta bere traumak azaleratzen dira. Gerratik ihes egin zuen hildako baten identitatea hartzen. Eta hori, badago momentu bat, Hiroshima Mon Amourren antzera iragana orainaldira itzultzen dena. Incluso traveling baten bidez. Baina honelako estres posttraumatikoen adibideak mila dira, Reneren jauziak ematen dituztenak, baina eko hutsak dira. Azken adibide bezala, Cowboy Bebop, iragana eta erlazioei buruzko telesaia. Taldeko protagonistek iraganekiko erlazioak iradokitzen dituzte. Protagonista bera limbo batean dago, baina beti bezala iragana bueltatzen zaio, eta aurre egin beharra dio. Nola ez, amodiozko historio melankolikoak daude bidean. Ez da pertsonei bakarra horrelakoa duenik, baina protagonistak baditu Renerenekoak dituen eszenak. Iraganari aurre egiterakoan oroitzepen bat pizten da. Jausten diren kristalak paper zatiak bihurtzen dira eta.
Eta hauek dira gure ondorioak, eta adibideak, orduan. Badakigu gehiengoak direla, baina, azaldutakoa. Gutxienez, René eta bere Yoshimamon Amurren historia eta berezitasunak ulertzea espero dugu. Pelikula berrikustera bultzatzea irabazi bat izango da guretzat.